Agur eta ongi etorri Baionara. Gure lehen hitzak ondoan ez ditugu AEKA kideentzat dira. Julio Aranguena Aristi eta Beñat Espil. Euskararen alde eraman duzuen borrokagatik, gora zuek! Gora! Zuei eta milaka erritarri esker, heldu gara onaino. Zuek zarete Euskararen erri gara. Ameka egunez eta hamar gauez ibili zareten aur, gazte eta heldu guziei, AEKAren esker beroak eta txaloak denentzat. Irundik arroa biatu zen gorrika, eta eskuz esku, goxoki eta fermuki heldurik, lekukoak bidea egindu Baionaraino. Mezua orotara eraraziz, Euskal Herria batuz eta bilduz, milaka jendek kate horretan bat eginez. Arro gara korrikak batzen gaituelako. Arro gara Euskaldun izateaz kompleksuri gabe. Eta arro diogu Euskaraz bizi nahi dugula. Arro gara bai, bainan konforme ez. Garazik errandigu, hizkuntzak ekosistema osoa behar du, eta horretan denok dugu lekua, eskualdunek eta ikasi nahi dutenek, erdaldunek ere, euskarari lekua utziz. Euskarak denak bilgaitzake, euskara ez beita muga bat, ate bat da. Zenbakiek urri errealitate gordina salatzen digute. Jendea ikastera erakarri behar da, aukera eta laguntza eman. Erronka handia dugu. Euskara ikasi nahi dutenentzat, bihar ere gau eskolak zabalduko ditugu. Euskararen geroa ahalbezain batekin partekatzeko eta eraikitzeko. Alta, helduen eskualguntzearen arloak baliabide eskasak ditu oraino. Eta ikaslentzako doakotasuna oraino lortzeko dugu lurralde guztian. Euskara ikasi nahi duenak, euskaldunok behar gaitu. Gu ere, arro gaitezen, orotara helarazin behar dugu euskara eta argitan biziarazi. Hiztunok, ordua dugu itzaletik ateratzeko eta ekiteko. Bazterretik erdira jiteko eta itzal uzatzeko. Bakoitzari dagokigu, ateak zabaltzea eta zabalaraztea. Euskararen lekua egitea, hartzea eta sortzea, gure etxeetan, lantokietan, plazetan, eremu publikoetan. Hau da, gure herribidea eta ekosistema bete behar dugu fierki. Garazik zioen gizartearen arlo oro busti beharko du hizkuntza politikak. Euskara ezin da erabaki soila izan, ez apaingarri hutsa, ez ikur liruragarria. Euskarak gizartearen gune guzietan egon behar du. Eta instituzioen hizkuntza izan behar du ere. Instituzioek ardura handia dute. Hizkuntz politika ausarta eta sendoa behar dugu. Eta ez brilli-brillizko bilgarria. Kompromiso gehiago eta baliabide gehiago ditugu behar eta orain behar ditugu. Ogoita irugarren korrikak azterketak euskaraz kolektiboa omen du. Euskara haien aldarria delako, korrikarena bezala. Oraindik ere ikaslei azterketak euskaraz pasatzeko eskubidea ukatzen zaie. Basoa eta brebeta euskaraz egiteko eskubidea aldarikatzen segituko dute ikaslek. Animo eta txaro beroak haiei!
Euskara ez da imposizio bat, eskubidea da. Kurrikaren 23 amaitu da eta 24-a gogoan dugu. Baina orain festaren ordua da. Kurrika batzordeetan implikatu direnei eta festaz gozatzeko lanean diren AEKako ikasle, irakasle eta laguntzaile guziei esker beroak. Pasa egunon. Aho erri. Gora, korrika. Gora. Gora, AEKa. Eta gora, euskara.